Netzako gaztien arazo nagusienetakoa da gaur egun bizi gerala egoera baten etxipenean. Osea, oso ondo entre comillas bizi izan gera urte batzutan, orokorki, naiz da gero dauden kasu batzuk, ba larrixagoak, eta horrek eraman gaitu nolabait konformismo batera edo. Ta naiz da egondan gazte mugimendu indartsua eta naiz da egondan nahi hori aldatzeko, ba egoerak eraman gaitu ezintasun hori sentitzera. Geneukanean aukera ere organo ezberdinetan egoteko, bai eskolan, bai unibertsitatean, bai toki askotan, sekula ez dugu pentsatu izan gure benetako lanak nolabaiteko oihartzun aukitzen da banik egunerokotasunean. Orduan, nik uste dut ezi gaitxustela pentsatzen ezin ditugula gauzak aldatu. Eta nik uste dut gaur egungo egoeran ba, analisi bat dala hori. Osa, jende asko badaki gauzak aldatu bia dela, badaki etorkizuna zai aukiko dugula, baina ez daki nola indezaken benetan gauzak aldatzeko. Naiz da, nahi duten eta jende askok asko mango zaban aldaketa hori bideratzeko, egonda oso ez dakit, nola baiteko uste bat ezinezkoa dela eta beti gauzak era berdinean inbia diala, eta nik uste toin izan behar dela momentu bat nola baita gazte jendeari ilusioa bueltatzeko eta benetan gauzak aldatu nahi badia lanian, lanan bidez eta ekinez nik uste aukera baditxugula eta dana dakagula favorez, baina ilusio hori piztean etzako da garrantzitsuena bat ez ere gazte jendeari begira.